singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Graten. Eki. Esaten dugu, Espartako gure tradizio politikoan dau, batek zoratuta zau, ez nau zoratuta, da imaginarioen kontua. Espartako da nire tradizio politikoan dau ere. Eskerrekoa zara bezala, abertalia zara bezala. Independentzia posible da. Posible da gaur, eta posible da bakarrik sujeto independentzia zale bat eratzen bada eta artikulatzen bada. Ni nahi nuke eguneko 80 izatea independentzia zalea eta doazen aurrera, baina gauzak ez dira orduan eratu behar da lako estrategia bat. Eguneratu behar da, zer egin behar da, zenbaki horiek igoteko, ez? Gakua da nola konbentzitu jentia. Independentzia nahi okerra bizitzeko? Ni desde luego, ez? Independentzia zalea. Zuk jartzen baduzu independentzia imposiblearen eremuan, ez gaur ez daude baldintza, orduan ez duzu horren alde burukan egin behar, ez? Jente asko euskeraren kontuekin bizi izan dela oso eroso, negar egiten. Negar, hori da hitza ez da. Justizia sozialaren ideia hori, gure identitate zeina handien eta igua hori da. Agian, hizkuntza edo historia baino handiagoan. Heldu da momentu bat nun agia ja ezkerra abertzalea, ez dago zerta esan behar ezkerra abertzalea da, Euskal Herriko ezkerra eta kitxa. Zer esan nahi du Euskalduna desagertu egin behar dela? Esan nahi du irabazi egin dugula, lortu behar dutela momentua nun kudeatzen duten Euskal esparrua esan gabe Euskalduna garela. Horrek eramaten gaitu Euskal berezitasunetik unibertsaltasuna lantzea. Eta unibertsaltasuna esan behar dugu, hori esan nahi du, gainditu dugula gure berezitasunaren betik Euskaldunak zaharrenak, hori gainditu dugula eta ja, pizkat normaltasun kutsu bat ere lortu dugula. Hori da, ez da beste, nik ez dakit. Zergatik? Nik esango nire aguriak esaten zuen bezala, ahatik. Ez dago nik arrazoik eman beharrik urtarako. Zergatik, ahatik. Hori da, erantzun zuzena, badau mugimendu independentista eta eratu da azkenengo, ez dakit, 50 urtetan, 50 urtetan lortu dugu alako emaitza batzuk eta hori da gure ekarpena Euskal Herriari. Alde horretatik badago jendeak esaten, badago maiaketa bat edo maiaketa egin behar dela independentziari begira eta badaudela arrazoi benetazkoak, komilateko benetazkoak eta beste arrazoi batzuk konbenientziazkoak edo zurren aldekoa zera edo zer deritzazu? Batu da dela objektibua, hizkuntza dela, ez da historia dela eta beste da dela batez ere esaten dalako, badaudela benetazko independentistak eta azken momentuan edo momentu koiuntural batean elkartzen direnak. Hori horren aldekoa zera? Beharko ditugu azken momentu elkartzen dira nahiko Euskal Herrian ez independentzia lortzeko. Ontxe momentuan zenbakiak ez daude, ez? Bai. Baina, ni nahi nuke purutasuna eta eguneko 80 izatea independentzia zalea eta doazen aurrera, baina gauzak ez dira orduan eratu behar da alako estrategia bat. Eguneratu behar da, zer egin behar da, zenbaki horiek igoteko, ez? Orduan ez da, alde batik purua naiz, gustatzen zaitu alako militantzia eta bodiren aldetik nola esaten dago, disiplina eta baina bestetik ez pasa zabaltzen beste jente konbentzitu behar dugu, nahiko jentia dago konbentzitzeko, ez? Bai. Alde hortatik orduan, maiaketetan ibiltzeak enuke... Balioko du batzuetan, niretako ere, apreziatzen dut, asko apreziatzen dut jentia militante eta aktivista, eta hortik joan behar da bidea, baina gakua da nola konbentzitu jentia. Eta jentia konbentzitu dezazek ez alako eredu objektiboekin, hizkuntza da, historia da, ez dakiz arrazoi independentziako, edo eman behar beste arrazoi batzuk eman behar dira. Nire arrazoia da ahatik, Bai. Baina beste jentia konbentzitzeko, egon beharko da horrelako, ez dakit, independentzia nahi duzu okerra bizitzeko? Ni desde luego, ez.
Bueno, beti egon da, baina, ez da zuzena da, okerra ez dakit, baina egon da azkenengo 50 urteetan, edo makalik, ikustu jentia holan pizkatan makaldu gintal azkenengo hilabetetan, baina, hori suspertu beharko dugu, hori... Ez, hau galdetzen dizu, ze askotan esaten da, edo igual autojustifikazio modu bat izan daiteke edozer gauza, ja estrategia independentista baten barruan sartzea, ez da, nazio gintza entzuten da, eta derrepente nazio gintzatik pasatzen gara estatu gintzara, ez da? Estatu gintza, orduan edozer egiten dezula, ja estatu gintza, estatua eratzen ari zera. Hori beti gondi nahiko eztabaida, antzuak ez, baina, eztabaidatia beti da ondo, baina herri gintza, nazio gintza, estatu gintza, ez da, alde batetik onartzen du nik hori, estatu gintza prozesua dela, eta hori asko entzuten gauza bada. Eta Euskal Herrian badaudela ja estatu instituzioak, berezkuak, eta horrek eratu egin behar diala, eta ja bagaudela prozesu horretan sartuta. Nire interesatzen dena, nik ez da bat alako batzutan erretorika ezaldia naiz, baina batzutan gustatzen zait argitasuna. Batzutan nahi dugu nazioa Europan, nazioa bazara ja. Orduan, estatua nahi duzu, eta estatua nola onartzen da. Eta estatua niretzako onarpen instituzionala da, bakarra da, nazio batuen erakundetik gutu bat elten zaigunia esanean Euskal Herria independentia da. Baina holan, zenbaki batekin, independentia nahi baduzu, azken onarmena izango da hori. Horrek balio bikoiztasun da ambiguetate guztiak kentzen ditu eztabaidatik. Muerde los pies, ven, vaca, cuida con la culebra que muerde los pies. Si me muerde los pies, yo la tengo que matar. Si me muerde los pies, yo no puedo ya bailar. Zuk esana da ere, 60. hamarkadan Euskal Herrian evento bat gertatu zen. Abertzaletasuna eta sozialismo elkartu ziren, ezta? Eta horrek izugarrizko emaitzak eman zituen independentismoari begira, ez? Subjektoaren handitzea, auta bestea. Zu pentsatzen duzu momentu hontan beste evento baten beharra duela hemen Euskal Herrian independentismoak? Ez, izango da, oinarrizko eventu horren ondorio izango da, niretzat. Adibidez, eventu esaten danean, hori bakarrik ikusi dezakezu erretrospektiboki. Osea, niretzat, igual, jente asko ez da egongo ados, eta esker independentistan, igual ez da egongo jente ados, egongo da niretzat, momentu zirto zartekua da, hori bi kontzeptuak bateraz etortzen diranean ondela 50 urte. Eta zergatik, Euskalduntasunaren mugimendu aldarrikapen partikularista hori universalizatu egiten dalako. Eta hori da, eta nik uste hor lortzen dugula gure askapen nahiak beste dimentsio handiago bat ematea. Bestela santana partikulartasunean, euskal partikulartasunean, euskal berezitasunean, euskal ez dakiz herri zaharrena, hizkuntzarrena, hor gelditzea bakarrik. Eta adibidez, sozialismoa hitza horretaz hitz egin dezakegu, sozialismoa, komunismoa, justizia soziala nahi duzuna, baina horrek ematen dio askapena, gure desira independentistari dimentsio universalista hori. Unibertsalizazioaren idearekin, ez? Nik uste dute jende askok ez duela ulertzen, ez? Zer da, motzen esplikatuta, eta ze onura ekarri ditzake beti ere sujetu independentista handitzea indartzeari begira. Batetik nik onartzen dut hori ez dela posible, bale? Unibertsaltasuna ez da posible, berez. Ez dagoelako unibertsaltasun abstraktorik. Baina beste aldetik, unibertsaltasunik gabe ez dago ezer. Ez baduzu hori lantzen, baina nola landu dezakezu unibertsaltasuna? Bakarrik eremu imaginarioan, ez? Unibertsaltasunak ez dauko alako oinarri, teorizatu behar den gauza bat, eta nik uste dut, independentziaren aldeko mugimenduan, teorizatu ez den gauza bat. Eta jentia beldurtu egiten da, eta uste dut beldurten garela, pizka, hain gaude ohituta gure berezitasunaren lantzia eta presioa ondalako, ez da, buruka neko horren latza izan dalako, hori mantentzen gure 50 urteko buruka horren ondorio, ja, denpora heldu dela hori gainditzeko, emaitza badakigu, baina ez dugu horretaz hitz egin behar. Joan gaitezen aurrera, ez? Evento horrek ja eman ditu bere emaitzak. Euskal berezitasunarenak, hori ez dago zertan hitz egin beharrik horretaz gehiago. Ja, badakigu, herria gara, eta ez dago zertan justifikatu behar, ez da nori esplikatu behar, auta bestieta. Ezker eskuin, Euskaldun, Espainiar, kontzeptuak gaur egun baliagarriak dira sujetu independentista indartsu eta eraginkor bat artikulatzeko? Ez dakit. Niri, adibidez, azken aldian egiten dian halako erreflexioak
ezker eskuinaren kontrako eta esan egin behar diana arazuak zuzenian konpondu. Gustatzen zait ideia hori. Ze azkenean zer da, esan gabe doana da tradizioz eskerreko gaia diela horrek landu behar ditugunak. Ezkertian definitzea helburuarekin, ez? Bai. Ezker eskuinek ez du ezer esan nahi bere hortan, baina zuk helburuarekin definitzen baldin bazera, ez? Justizia soziala, edo etxe bizitzan prezioa jaistea, edo ez dakit ba, ez? Edo hobeto bizitza definitzen. Baina nik izan nahi duena da, nik ulertzen ditu dela horrek ikuspen berriak nun esaten dian ez dagoela esker eta ez da eskuin, jakinaren gainean azpiko esan gabe doana dala bene tradizioz eta tradizio luzez eskerreko diskurtzua dela. Puru gara eta eskatzen dugu jentiei osko zehaztapen, larregizko zehaztapenak, ez? Eskerrekoa zara bezala, abertzalia zara bezala. Bai. Jokatu lan pizkate. Bai, zuk esana da, independentzia prozesuak eratzen duela independentziaren sujetua, ez? Bai, interesante iruditzen zait, ze askotan esaten dugu, ez daude baldintzak prozesu independentista abiatzeko. Sujetua txikia da, itxoin behar dugu, independentismoa zabaltzea prozesua azteko. Bai, posiblea eta imposiblearen kontzeptuak, ez? Ez gara argiak izan, ez gara, beste batzuk hobeto nola lortu dute, ni naiz independentista, baina ez gaur. Gaur oraindik ez daudelako kondizioak, baldintzak ez daudelako hor. Eta orduan egin dutena da, mantendu independentzia imposiblearen eremuan, baina imaginarioan, orduan alderdi egunean adibidez mundu guztia da independentista imaginarioan, baina gero dira errealistak eta pragmatikoak, eta orduan errealaren mailan gaur ez da eguna. Hori bai da estrategia emankorra, gaur egungo poderetsuan egoteko. Nire asmo esan, independentzia posiblearen eremuan jartzia. Independentzia posible da. Posible da gaur. Posible da bakarrik sujeto independentzia zale bat eratzen bada eta artikulatzen bada. Beste sujetu batzukin, baina asmo esan independentzia eremu fantasiazko imaginarioen geroko orain ez da momentutik gaurko egoerara ekartzea eta posible da gaur. Bestela ez duzu lortu, ez badituzu jartzen bidiak lortzeko gaur, eta goratu aipatu nuela ere, egon dira azken 50 urte, azken 100 eta egon dira independentziaren aldeko jentia, eta horretan porrot egin dute. Porrot horiek beharrezkoa dira. Zuk jartzen baduzu independentzia imposiblearen eremuan, ez gaur ez daude baldintza, orduan ez duzu horren alde burukan egin behar. Lan aldiz, benaudaldi, beti egon dira, sujeto independentzia eraginkorra eta irabazle eratzeko ahaleginak. Posible dela sinesten zuen jendea, ez? Eta hor nahiko erreza da, nahiko erreza da estrategia politikoa da. Eta gaurko egunean ematen die emaitzak, ez guri ez, baina. Eta zentzorretan, hemen abertzaletasuna izan da, sujeto independentista eratzeko, artikulatzeko erabilen herramienta. Gaur egun, ze neurritaraino erabilgarria da, eraginkorra da, ez da, badago abertzaletasunatik aparte beste estrategiarik sujeto independentista eratzeko? Modu pragmatikoan, ez dakit dagoen ala ez dagoen, baina egon beharko da. Bai. Zenbakiek ataratzeko, ez? Ez dakit, abertzaletasuna ez abertzaletasunaren diskurtzua hainbeste hitz egin da horretaz, hori esan gabe doan gauza bat, izan behar nintzateke. Heldu da momentu bat nun agia ja ezker abertzalea, ez dago zerta esan behar ezker abertzalea da, Euskal Herriko ezkerra eta kitxo. Frantziako Partido Sozialak esaten du, Frantziako ezker abertzalea dela. Edo Podemosek esaten du, Espainiako ezker abertzalea dela. Ezker abertzalea dira, baina ez dut esaten. Esan behar zen, baina hori poliki bukatu da. Adibidez, beste gauza bat, ez horreko totoke, eta horrek ez diateke izango aldaketa kontzeptual zailak. Hartu adibidez indikatua LAB. LAB da langile abertzale batzordeak, ez? Baina jartzen baduzu langile batzordeak, hor ja sartzen duzu Europako tradizioan, Europako Gramsciren tradizioan, nola ziren horiek, langile batzordeak, ez? Eta hor LAB dau, langile batzordeak. Logua ez duzu aldatu behar. Hor sozialismo identitarian kontua ere bai. Hori izan zen momento teoriko nahiko kaskarra, benetan esan dietat, baina, horretaz bitzegi behar dugu. Zure tesi indartsuenetakoa da, Euskaldunak desagertu egin behar duela, ez da? Agian hor nik eman ditut 2-3 pausu aurretik, ze seguru asko izango independentzia lortu eta gero desagertzen gara. Nire influentziak eragina dira oso angloak, anglosajoiak, deitu nahi duzun bezala, kontinentala baino. Naiz eta inglesak be azkenengo 5 urtetan txotxolotu egin dian pizkat, ez?
maila horretan, baina desagertu esan inglesak adibidez, sekule ez agertu ingles bezala. Agertu ziren guztia ziren beste danak, edo beltzak, edo homosexualak, edo galesak, edo galestarrak, edo baina inglesak ziren kudeatzen zutenak, gauza, baina bedek inglesak izan gabe. Oin azkenengo 5 urtetan hasi dira esaten inglestasuna eta parlamentu, eta horra ja nire teoria badoia pikutera, baina nire teoria da... Horre zerren seinale da? Ba, inglesak galtzen ari dela, bere segurtasun hori, eta horra nik esaten dudanean Euskalduna desagertu behar dela, hori izango litzateke ondorioan nun ja gu gaude guztiz ziur normalizatu hori da desagertu behar dela. Ez lurperatu eta hil behar dugula, herri esan nahi du, hori, dago lotuta pizkat hegemoniaren kontzeptu. Baina hegemonia, ez hegemonia irabazi, hegemonia gizartean txertatuta dagoen alako normaltasunez. Independentismoan ere Euskaldunak ez luke desagertzen joan beharko? Bai, ni uste behit. Baina, bueno, hori bai. Ez dakit. Gauza zaila, Euskal Herria bera egoerak oso ezberdina die leku batetik bestera. Eta gu gaude hemen plano teoriko baten, nun igual ni optimistegia naiz. Eta bai, joaten mazara iparraldea, betiko kontuek, ez? Joaten mazara iparraldea, joaten mazara Naparroa, gauza, bale, dertu, eskerrik asko barkatu, badakit arrazoi dauzuela, baina pentsatu, nola esango itzateken, adibidez jau normaltasun hori lortzen badugu, ez? Eta ez dugula betik histerizatu behar Euskalduna naiz, ez dakiz zer, eta ez dut, lindia nekatuta nago. Joanaz, pizkat aurreko kontura, gai sozialari eman behar zaio importantzia ematia, ez? Gure identitate zeina handien eta hori da, agian hizkuntza edo historia baino handiagoan. Asko gustatu zitaian, adibidez, nola da Bilboko hiltzanean, Periko hiltzanean, eta ikusi nuen bideo bat, aspaldiko hitzaldi bat eman zuena, Espartako aipatu zuen bere tradizioan, Espartako. Eta gustatu, zelako ondo, zela badio baino hobia. Egiten dugu, lotzen dugu askapen nazionala eta askapen soziala, baina gero gure imaginarioan lantzen ditugun praktikak dira, ez dakit zer dakit, amnistien aldeko manifestazioen baserritarra jantzi, edo ez dakit, eta nahi berdin zaiz, gaztiak hori nahi badute, ondo dago. Eta gero galtzen dugu, simbologian edo imaginarioan galtzen dugu dimentsio hori, sozialaren dimentsio hori. Esaten dugu, Espartako gure tradizio politikoan dau, batek zu solatuta zau, ez nau solatuta, da imaginarioan kontua, Espartako da nire tradizio politikoan dau ere, ez? Baina askotan bukatzen dugu, hitz egiten, ez dakit, Lapurdiko herriak nola zapustu zituzten iraultza frantsesaren denporan, eta hor egoten gara pozik beti negarrez eta beti golan pizkate. Zuk ere beste gai bat landu dezuna, ez? Edo, askorentzako pixkat provokatzailea izan daitekena, ez? Jende askok independentziari bildurra diola berezitasunaren desagerpena ekarriko lukelako. Eta leheno pixkat aipatu dugu hori, baina orain pixka bat zehaztuko bazenu, ez? Daukat susmuga batzutan, nahiago dutela subordinatuak negarrez jarraitu, gaizki dago, ez dakit, berai, olako, ez dut holan inor ofenditu nahi, ez dakit nola esan. Eta hau izan daiteke nahiko, baina ematen du batzutan, azken 50 urtetan, egondan olako burruka luzia ekin dauta bestia, jente asko euskeraren kontuekin bizi izan dela oso eroso, negar egiten. Eta hau igual gogorra izango esatea, baina niri hortik dator nire susmuan nun, askotan ematen du erosoagoa dela euskararen alde buruka egitea posizio subordinatu batetik, eta independentziako estatua lortziak hori posizio subordinatu kenduko liekela, eta orduan ez luketela esan ez ere egiko negar, hori da hitza ez dakit. Eta orduan estatuarekin lortuko zen normaltasun bat nun hori berezitasun hori galduko zen, eta horren beldur dauela, hori pizkat galtzaileen narzisismoa deitzen diot. Eta gustatzen zaigu galtzaile izatea betik gure silbotai begiratu eta hori da. Bai, hemen Euskal Herrian, Estatu Espainiarrean unionismo demokratiko bat sortu dela. Horrek ez gaitu eramaten, azken fina ez gaude demokrazia nork errepresentatuko duen borroka batean, edo unionismoak edo independentismoak? Ez dakit. Nik ez dakit. Didakite gauza bakarra da, jente hauekin errezagoa izango dela hitz egitea eta negoziatzea, azkeneko 50 urtetan,
eskerrekoa esate zutena zirenekin, ez? Sozialistak eta komunistak eta bestiekin, Espainiakoekin. Ni uste errezago izango dela hitz egite. Zergatik tradizio intelektual berdina antzerakoa erabiltzen dugulako. Oin, arrazoia badukazu, hor badago arrisko nabaria dago, eta berek irabaztea demokraziaren aldeko burukarena. Nik arrisku hori ikusten dut, baina ikusten dut oportunidade bat ikusten dut, ze aukera badaukagu eztabaidatzeko, eta eztabaida adibidez eramateko ez ja Euskal Herritik Espainiara, baina Euskal Herritik Europa maila eta maila globalera. Independentziaren aldeko estrategia Europa mailan berpentsatu behar da. Geratzen ari dira, begira norainoko zan eventua guria, ondela pelota urtekua, non Europako esperantza guztian nun dago. Dago Katalunian eta Eskozian, alde batetik, baina Grezian bebaiz, horako independentzia sozialismoa biak batera, eta orduan, modu batera, Europako etorkizuna alternatiboa horti dator independentzia eta sozialismotik. Begira, orduan, hor, sano egiten modu eta konfianza egiten modu, ez dago zertan beldurri izan behar mugimendu berri hauetaz. Egongo dira talkak, normala da moduan, bi estrategia guzti desberdina dira, baina gutxienez tradizio intelektual bat konpartitzen dugu. Baina beraiek ezin detezke etorri ondela 20 urte moduan soil zaete etniko batzuk, ez dakiz zer, hasi dira, izugarrizko kalia botatzen azkeneko 6 hilabete urte, baina berdin ja, berez, begiratzen mozu handiago, Europa maila, ikusten duzu Alemaneko Delink, Irlandako Sinn Féin, horretanak artikulatu egin behar dira politikoki. Eta hor egon gira talkak, eta egon gira akordiozko momentuk eta ez akordiozko momentuak. Baina, ontsi etorri izango burua, independentzia sozialismo, Europaren etorkizuna horti dator. Herrien, independentzia, herrien eta justizia sozialaren Baina, gaur egun ditugun erakundeak, nahiz batzuk esan kolonoak dirala eta ez dutela zertako balio, gero targeo ikusten dena da, horiek erabili daitezkela balizko estatu bat sortzeko lagungarri bezala, ezta? Baina hor sortzen da beste galdera bat. Instituzio eta herritar mugimenduen artean nola erlazionatu beharko ginateke, beti ere hori zeru muga independentzia izan da, ezta? Badago halako bideotxo bat YouTubeen, 4 minutukoa mundu guztiak gure artean mundu guztiak ikusi beharko lukena. Eta da, hor egiten du, azterketa instituzioak eta herri mugimenduen arteko harremanari buruz. Nik ez da nola lotzen dian instituzioak eta herri mugimendua, baina hor egon behar da halako txertaketa bat bion artean. Instituzioak ez bihurtzeko burokrazia hutzak, eta herri mugimenduak ez bihurtzeko halako errebindikazio hutzak, inolako errebindikazioak ainguratu egin behar dira instituzionalki. Bestela, ez oaz inora. Esan duzuna, oin hemen dauden instituzioen baliagarritasuna, babesten duan mugimendu politikoen estrategia berrian, esan da, dagoen instituzioetik burutu behar dugula gure buruka berria. Nik hori onartzen dut, eta kitxo. Sortu beharko dira erakunde berriak, baina daudenakin burukatu beharko da. Yepa, yepa, yepa! ¿No bailas? Claro, otro día. Ze pausu zehatz eman barko gintuzke bihartik aurrera, bihar jaiki eta zer egin barko genduke independentzia bidean? Nik bihar jaiki eta berdin egingo, ez dakit. Ez dakit. Egia esan da ez dakit, ez dakit. Nik dakitzen da, apur bat makaldu egin gara da, pizkat, ematen du pankaldu egin azkeneko bilabetean, baina nik uste dala alako oso provisionala izango dela. Ze egin behar dan, zabaldu egin behar dela, bai. Diskurtzua eraberritu egin behar dela pizka, bai, bilurrak alde batea utzi behar direla, ere. Normaltasunen hitza nahiko problematikoa da. Baina, bueno, idealki normaltasunea jo behar dugula hori ere. Baina nik ez dakiz egin behar da, baina holako garai bateko hitzak, indarmetaketak eta hori jarraitu egin behar dira, eta igual, hor badauka gubion artean ez da bai, igual metaketa egin dateke, independentzia hitzaz, edo erabakiko eskubidean arteko, hor ez da bai da badau. Nik ez dagoat hor, holako magiarik.
Eta bukatzeko, eta bueno, hemen gure autordu eta etortzen diran lagun guzi egiten diegun galdera zehatza, erantzun zehatza eskatzen duguna, eta kinela moduko bada, ez? Independentzia noizko, noiz urtea, eskatzen du, Urtea. Horren, aguria, ez nahiz hasi, haitxak aguria esan zuen laikin, nik ez dut ikusiko independentzia, baina zuek bai. Ez dakit esan duen aurre. Ez badut esan, ontsa esango dut. Esan dira, nik ez dut ikusiko independentzia, baina zuek bai. Orduan, nik kalkulo egiten dut, nik giletzen aizkit, ez dakit, 30 urte bizitzeko. Horra, esan behar da, datozen 30 urtetan. Dauka lagun bat, Gabilondo, Joseba Gabilondo, idatzi zuen liburu bat, novela bat uste dago, ez dakit, ipuin motzak eta berak esaten zuen 2050an izango zela independentzia, kasualidades. Horrek guztiz gure teorien kontra doa. Kasualidades, horra joko hemen zain eta helduko da, ez dakit noiz izango da, baina egongo da momentu bat pizkat ere suertearena. Hori badiok hitz egiten horretan, chance. Ez da izango dana estrategia eta bidera, hori beharrezkoa da. Estrategia independentista bat horra heltzeko, baina egon daitezke momentu suertearen momentuak. Eta gero ez ahaztu adibidez, dana ez dagoela gure esku dago bai, baina dana ez dago gure esku. Askotan, independentzia aldeko momentu ikusten bozu historikoki, esaten dira holak multzoka. Eta hor badaude, alako begira segeratzen Europan, badaude 3-4 nazio, hor badaude multzo batzuk, eta orduan nik uste datozen 10 urtetan izan ditekela. Orduan urte zehatza, 2015, 2020, 5 urte. Bale, oso ondo. Bueno, eskarrik asko, Imanol, hemen jarki pasatu da. Oiazko oso ona, kurri erara. Bai, ikurriña erara. Hori da, ikurri erara. Ikurri. Eta bukatzeko brindisa egiten dugu, eta bale, eskarrik asko, Imanol. Bale, epa. Zer esan nahi du Euskalduna desagertu egin behar dela? Esan nahi du irabazi egin dugula, lortu behar dutela momentuan nun kudeatzen duten Euskal esparrua esan gabe Euskalduna garela.